Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Basati diskoa ezagutuko dugu. Goierriko Gilda taldearen bigarren diskoa doa honakoa. Eta lana gertutik ezagutzeko, Beasaingo entsegu lokaletara egin dugu bidai. Gaur gurean, Gilda taldea. Begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut. Amagoia, Anabel eta Maialen dira Gilda taldeko kideak. Gilda taldea gea eta 2020an sortu zen taldea. Aurdundik 2022an plazaratu genuen lehenengo diska, egin albora izenakin, eta oain aurten Basati EPA berria aurkezten nahi gea. Beasaingo gea eta Anabel Lazkaoko, eta hemen Goierri inguru muitze gea gehien bat. Ni Anabel naiz eta Gilda talden jotzen dut gitarra. Ni Amagoia naiz eta ahotsa eta bajua jotzen dut. Ni Maialen eta bateria jotzen dut. Bai, printzipio baten hori da. Elkartu ginen eta musika iten hasi ginen, lehenengo bertsio batzuk, eta pixkate instrumentutan pixkatre batzeko, eta hasi ginen, eta gero hasi ziren pixkanaka abesti eraikitzen eta sortzen, ni pixkat letran fijatzen nintzen, Anabel pixkat musika arlon, eta hola hasi ginen. Nere kasun eta Amagoian kasun behintzat, gitarrako birakasen bitartez, erromeria talde baten. Gildan aurretik daukeun esperientzia txikia hoi da behintzat. Gutxi da, baina oin Gildakin bai pixka soltagoa pixka gehiago, baina bai, behintzat hori ikasteko eta asko balio izan digu. Nire kasun ez, lehenengo aldi, hau baino lehen ez errez. De hecho, honen aurretik enun bateri jotzen. Behaiekin hasi nintzen pixkat, behaiek hasi zienen abestik eta sortzen, proposatziaten aber nahi nun taldea sartu, nire bai. Bateri bat zeuketen, instrumentu ez zeuketen, eta santziaten nahizu ikasi eta venga, palante, eta hasi nintzen poliki, eta guain arte. Gilda taldea 3 emakume musikariz osaturiko banda da. Izan ere, Gilda emakumeek agertokien duten presentzia eskasari aurre egiteko sortua da. Tokiak eta eszenatokiak hartzeko ideiaz. Bai, printzipio baten hori nahi genuen. Emakumez osatutako taldea sortzea. Baina, egia da, Maialen aurretik, Zumarrako Andoni bilizala gurekin, Anabelen bitartez ezautu genuen eta etorri izan, eta denboraldi baten gurekin jotzen egon bateria jotzen. Eta onartzen genuen, ondo, baina gero egia da, lanagatik eta utzin gintun, orduan gure asmoa zen emakume bat etortzea. Hemen Euskadi mailan daukeun panorama ikusita, ondo daola, baina duele mutil banda asko animatzen dienak eta oso ondo iruditzen zaigu. Baina, faltan botatzen dugu ere, hori emakume talde ez kriston arrakastatxuk, baina bai, gaztetxetan eta jotzen. Orduan esan genuen, zatik ez gagu ere animatuko eta egiten deuna pixkat plazaratzen, Bai, egia da aurreko urteko biran koinziditu genuela hainbat emakume musikarikin eta poztekoa da, baina gehien bat oraindik gu espektadore bezala jute geanen kontzertuketa ikustea, gehien bat gizonezkoak ikusten dira, orduan nik uste oraindik badaola lan aiteko eta rekorridu handi oraindik ibiltzeko, eta Ginger, gure taldetako badala. 2022 urtean kaleratzen da taldearen debutekoa. 8 kantuz osaturiko Egin albora lana.
batzuk deskartatu genitun, eta geratu ginen 8 abestikin, eta grabatzea pentsatu genuen, bai. Behin 8 kanta hau egin duzkela, grabatu nahi genuen norbaitekin, eta nik behinat Antxustegi ezautzen nulako, bere bitartez behakin grabatu genitun, 8 abesti hauek. Nire esperientzia gaina behakin aurretik zetorren, baita Mikel Kartonekin grabatu genuen biok, beinatek eta nik akordeoia joan eta beha basua, eta Zaldibiko baserri, bere baserri, beha han izan baserri hortan grabatu genuen, keston esperientzia politia izatza gaina. Eta oraingo hontan izan da pixka baita hola etxeko ia bezala. Bere etxeen grabatu dugu, baita egiako lokal batzutan baita grabatu genuen, 3 batea, instrumentuk eta gero abotsak banaka eta hola. Orduan izan zen pixkat txekoiagoa, zakit. Bai, hola izan zen. Guk hemen ensaiatzen genuen, eta orduan hasi ginen planteamendukin, benga, guazen abesti grabatzea, nahi genitun pixkat txuku neuki ez guretzako gehien bat, ilusio egiten zugun eta grabatu genitun eta oraindik kontzertu bat behar eman gabe. Osea, bai, lokaletik, estudioa, eta grabatzetik pixkat altzazitzaigun kontzertu pare bat eta horra zitzan gure bira, lehenengoa bintzat, bai. Bai, hori da, gero hasi ginen hori kontzertuk ematen, balio dute kolektiboari esker, hasi ginen, lehenengoa izan zen Galdaka hon, eta azoka hortan sartu ginen, eta diskoa aurkezten nahi ginenez, gonbidatuk izan ginen hor jotzeko. Eta hori izan zen lehenengoa, Urduri egon ginen, eta, karo, hori, kostazitza egun, baina seitu oso eroso sentitu ginen holtzan, eta bazeon hor zerbait jarraitzeko ematen ziguna. Musikalki rock giroetan kokatzen da Hilda taldea. Oraindik soinu propioaren bilaketan dira, baina geroz eta argiago dute musika norabidea. Nik esango nuke hasierako diskoa behintzat ez genekiela oso ondo gure buruen nun kokatu. Eta kanta horiek niko hain entzun da adibidez, gehatzen dizkigu oso flojo, eta gero holtzan eta zuzenekok eta probatuta, bai sentitu genula, gustatzen zaiguna da pixka ondo pasatzea holtza gainen, lagunak etortzen dizkigunakin, eta orduan guri gustatzen zaiguna da pixka abesti kainerogo batzuk jotzea, eta hortik dator pixka aldaketa hau, oain 4 abestiko epe hontan, abestik izatea kainero xegok edo gu hola sentitu dugun lako, hortik dator. Eta orduan epe berri hontan konkatuko genuke pixkat rock generoan, igual gehiago, eta aurrekoa ez hainbeste. Aurrekoa ez dakit oso ondo nola esan, egia esan ez dakiket genero bat hori kotkatzeko, baina bai nahi izan deula pixka bat tiratu rokea gehiago. Bai, Anabele komentatu duen bezala, abestik ematen du beste karril batetik jotzela. Guk ere jotzen ditugunen, ensaiatzen deunen, notatzen deu diferentzi bat jotzeko garaien askoz gehiago disfrutatzen dugu, askoz gehiago, baina bai, gehiago disfrutatzen dugu abesti berrik, bai, teknikoki baita beste gora bera batzu dauzkete, hori estanda batzuk, eta nik ustez jotzeko baita, divertigarriko die, baita ere. Basati izeneko disko berria horren adierazle argia da. Taldearen zuzenekoak indartzeko sortuak diren 4 kantu berri dira. Bai, hori da. Abesti horiek sortu ziren pixkat zuzeneko ibei da. Zuzenekoa pixkat eskaz gatzen zitzaigun, eta nahi genuen gurea zen zerbait sartu, gure kantak sartu nahi genitun, eta orduan hasi ginen baita abesti hauek garatzen eta kontzertutan sartzeko. Orduan
Bai, ondie, sortze prozesua beste bat izan da, aurreko diskakin konparauta. Orduan, indar gehiago daukete, eta igual teknikoki ere zerbait garatuagoa da, ez? Bai. Kantu zirriborroak besapean, Fredi Pelaez soinu teknikariaren gidaritzapean grabatzen dute lan txikia Beasaingo Potxoko estudioetan. Bai, bueno, lau horiek oso argia ziren. Orduan edo zan pixkatitxoin eta ea zer gertatzen zan, edo hauek ja polit zeuden, ondo zeuden, gustora gauden hauekin eta grabatu eta gero ikusiko deu, aurreragoa bertze gehiago gertatzen da. Orduan hori erabaki genuen eitea eta hau da hontan Fredi Pelaezekin itzen genuen eta beha justo libre zeon eta hau da hontan pentsau genuen grabatzea. Bai. Prozesua ere luzeagoa izan da, bestekin konparauta aurrekokin. Oraingo hontan Fredikin izan da profesionalagoa, hola zein da, klaketakin indeu, hori gutzako gauza berria zala. Eta jarraizkigula pilak baita, berta junginen hola, bueno, a ber, nun jarriko naiz jotzen, ez? Baina beak pixka markatzen zizkigun pausok nola zien, soinue behartzona eta eskatzen zigun behartzon guztie, baita hemen lokaleko jendek baita lagundu digu instrumentukin eta amplikin eta gauza teknikokin. Eta adibidez Fredikin baita hortaz aparte, beak baita bere iritzia ematen zigun, adibidez bukaera batzuk, ez? Bukaera batzuk diskon daudenak bere bitartez ditugu pixka beak lagunduta, gu genduzkenak orain digu ez geundelako konbentzituta egual, bukaera hori ondo gusten zitzegun edo ez, orduan beak baita hortan lagundu digu. Eta gehatuan erantzuna, ni behintzat oso pozik nago. Bai, detaile batzutan bai, hori da, tono aldaketaren bat ere onda, eta, bueno, baita oso argi eskatzen zigun, abertze nahi genuen egin, zein zan, ez, eta orduan hortan insistitu digu, eta guk ere horregatik buelta bat eman diogu. Batzutan, etortzezea, jotzen duzu, jutezea, kontzertu bat ematezu, baina batzutan ere, geratzea eta esatea, zer nahi dugu, nola nahi dugu, zehaztasun maila pixka eta handigoa. Eta hortan lagundu dugu. Pentsarazi bezala egin zigun, baiet. Junginen oso, nabelek esaten bezala, junginen da, venga, nun jo bar deu. Eta esan zigun, a ber. Baina ez nahi zuen lortu, ze soinu nahi dezu hemen, eta esan genuen, klaro, planteatu zizkigun galdera batzuk, guk gure buru ez genizkionak egin, eta oso politia izan zen baita, igual momentu pixka frustrantea, lehenengo aldieztan hola iten genula. Kostuzita egon bai. Bai, baino egie da, eta Nabelek esan duen bezala, emaitzakin oso pozik gara, gauzak oso ondo ingenitun behakin, bai. Kantu bakoitzak istorio bat kontatzen du. Musikalki ere, Hildaren eremu desberdinak azalduz. Diskoa zabaltzen du aurrera egizu kantak,
Eta, bueno, kanta hau lasaietik hasten da, idazteakoan transizio bat izan zen nire bizitzan, eta, bueno, aldaketa eta agur esateko modu bat izan zen abesti hau. Orduan, lasaietik hasten da, eta gero bai, daola olako estandatxo bat, ez? Eta azken finean, bueno, mezua hori da, naiz eta olako duelo antzeko pasa agurrak, eta, bueno, azken finean aurrea eiteko modua bilatu behar dela, eta hor dago, asko gustatzen zaigun abestie da, eta zuzenen oso ondo, gustoa, eroso da gaude jotzen. Putero bat hilda, a ber, oso mezu argi daukela, osea, ez mezu nahiko argi da, baino, bueno, pixkat esaten do, ez, momentu baten, osea, bizi gala momentu hontan sistema baten, osea, ordaindu barin baikezu, zer gauza erosia ikezula ematen dola, ez? Letrak esaten duen bezala, erosia ikezu edozein fruta temporada guztitan, junda ikezu Afrikako ez dakiz herrialde eta elefante bat erosi bakarrik hiltzeko, erosia ikezu emakume bat, direktamente, emakume baten uteroa, ume bat, emakume baten sexue, osea, iritsi gehala puntu batea, kapitalismo sistema baten bizi gara, baina oso gordin eta oso itxusi, ez? Orduan, uste oso garbi esaten dola emakumeen esplotazio sexuala ez zaigula gustatzen, oso gertutik eta oso fibrasko ikutzen digun asunto bat dela, eta nik uste oso zuzenen seinalatzen dola, errudun, azken finean dela puteroa, ez? Demandaik ez baleo, elitzeke ofertan beharra egongo, eta orduan, oso hoxe, argi eta garbi. Bai, Mariasun dator putero eta gero, nahiz eta putero badaukera inbesteko sakon, mezu sakona, Mariasunek aldiz badauke oso mezu azalekoa, egia esan abesti honek deskribatzen du emakume bat, guk Donostian ikusi genuna behin, eta atentzioa dituziguna, eta bere estena horri buruz indeun abesti bada. Eta emakume hori oso berezia iruditzen zitzaigun, eta abesti hau netzako oso divertigarria da, asko gustatzen zait jotzeko eta kantatzeko eta disfrutatzen dugu. Bale, eta bukatzeko, oraindik leporaino abestia daukeu, eta bueno, hau ere lasaietik hasten da, eta gero ere esan da, ez? Eta bukatzeko ere polita iruditzen zitzaigun, hola ondo bukatzen dalako, eta mezua ere antzera, ez? Batzutan, batxeteka ibili behar dela bizitzan, zure bidea iteko, eta bakoitzak sartzen dan lekutatik ateratzeko, eta hori, bai. Lanaren diseinua Anabelek egin du, taldeko gitarrajoleak. Diskoaren izenarekin erabaldotua dago artelana. Hasieran hori esan duten bezala putero bat hilda izenburua nahi genion jarri album honi, baino diseinua egin da gero, pixkat violentoa iruditzen daigun neskatila txiki bat putero izenaren ondon. Orduan, basati hartu genuen baita oraindik leporainoko hitza, eta baita polita gustatzen zitzaigun baita pixkat esan nahia baita englobatzen zitulako oso ondo lau kantak, gure ustez. Diseinuak dauke suge hau, neskatila eta basati izena, azkenen elementu nagusiko horiek die, sugea basati izateagatik eta neskatila hau nire lehengusina da baita, eta orduan jarri genien modelo bezala, eta pixkat elementu horiek nola jarri diseinun, kostatu zitzaigun pixka bat, baina atea genuen, eta emaitza pila gustatu zitzaigun. Landu genuen asko, eta lortu genuen zerbait gustoko ateatzea. Diska hau da balio duteko bildumaren barrun sartuta ona, kodifikazio bat daukaten, gure kasun hau BD12 da, eta balio duteko web horrian barne salgai dago, han eskuragarri, eta gure bitartez baita
Instagrametik edo baita hemen dauzkegu jenderi emateko, baina, bai, 5 eurotan. Diskoa kalean zuzenekoetan sakondu nahi dute. Agertoki gainean gustora sentitzen dira, eta bertan erakutsi nahi dute entsegu lokalean egindako lana. Bai, hori da justo gure asmoa, kontzertuk eta zuzenekok ematea alden neurrin eta behar dienak. Bueno, nik esango nuke disko hau niretzako dela lan bat borobiltzea eta ez hainbeste agian aurrerantzean jotzeko baizik eta indeun lana pixa borobiltzen duen diska bat izatea. Eta nik adibidez nire etxen eukitzea trofeo modura, niretzako kasi nahikoa da. Baina, bueno, noski kontzertuak jotzeko aukera balin badukegu honen bitartez, askoz hobeto. Nahi deuna da jo, ondo pasa, ambiente politia da ontokitan jo, ez dauko helburu espezifiko bat, nahiko genuke disfrutatzen jarraitu eta alan tokitan jo.